beldurra hartu nion danai. Literalmente eukin un temporada beldurra niola danai, jendeakin hitz eitea, kalea ateratzea. Ze hain deskonektatuta neon gizarteataz, hain deskonektatuta neon higandikan, enekila zen nintzen kapaz aiteko. Enekin zein gonun kaleata eta esaten nun, eske, zeitet hemen, desorientatuta nago, ez dakit. Baina gehiema beldurra nion bizitzai, eta beldurra nion inorrek inoiz ez ulertzea nei. Baina beldurra egia esan oso presente onda, eta azkenen ansiedadea, hoi da, beldurra eukitzea, alerta zaude beldurra horren ondorioz, eta alerta horrek iteizu ansiedade sortzea, eta egoera desoresotan egotea. Nik ustet beldurroi datorrela nerabezaron denbora desente bakarrik pasa izan nulako, da orduan bastante, desente beldurra euket bakarrik goteko, bakarrik sentitzeko. Koain gaur egun pentsatzet, zein goet nire familia gabe. Leheno bai, oi beti burutik pasatze zideten, igual da nire familia beti nire ondone ondialako, da bakarrik handonen behaiek ondialako orduan, oi nerabezaron beldurra asko sentitzen nun. Da, gaur egun bakit iritsikoena momentu bat juningo janak, baina, kudeatzen jutean aiziz pixkanaka ze ez dut oso ondo baten.